Bizkaia egiten. 2728 errepidean Erandion trafikoa abantzadako errepidearen alboko bidetik desbideratuko da Udondoko lotunerantz, Getxorantz eta abantzadako errepidearen alboko bidera sartzeko bidea ere itxiko da Udondoko lotuneko biribilgunetik Getxorantz. Gaurtik irailaren 16ra, gaueko 10:00-tatik goizeko 6:00 arte. Hala ere gogoratu, informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Azken asteetan nabaria izan da tentsio politikoa Katalunian, baina horrek ez du eragotzi hango egun nazionalean diadan milaka lagun elkartzea. Hala mugimendu independentistak indar erakustaldia egin du bat, berriz ere ANC Biltzar Nazional Katalanaren arabera 700.000 lagun elkartu dira Bartzelonan eta Guardia Urbanoaren arabera 150.000. Tentsioaren adibide izan dira ERC-ek entzun dituen txistuak. Gobernuaren dimisioa eskatzen zuten oihuak ere entzun dira ekitaldian eta egunean zehar egin diren beste hainbat ekitalditan ere nabaria izan da tentsioa. Giroa hori izan arren iaz baino jende gehiago elkartu du ANC-ek Bartzelonan. Aurtengo irailaren 11an izan ere ez da urte politikoaren hasiera soilik izan, datozen hauteskundeen abiapuntua ere izan da, kontuan hartuta zer giro zakarrean hasi den orain dela egun gutxi alderdi independentisten artean gatazka politikoak izan ziren Laura Borras parlamentuko presidentea kargutik kendu zutela eta baina azken gertakariek areagotu egin dute tentsio politiko hori. Gabon diadaren egun berean, hainbat lagunek bat egin dute. Independentziarako indarra lelopean sortuk Donostian deitu duen manifestazioan. Kontxako banderaren bigarren igandea hautatu du sortuk protestarako eta jendez gainezka zegoen hirian, gainezka egin du manifestazioak ere. Bertan munduak eta Euskal Herriak bizi duen egoera ezegonkorra aipatu zuen Aritz Arzaiu sorturen Gipuzkoako arduradunak beste behin eta ohartarazi kapitalaren logikak agintzen duenean bizitzak atzera egiten duela. Horren aurrean Euskal Herriak sakoneko aldaketa bat behar duela aldarrikatu zuen atzo Arzaiusek. Bizi dugun egoera garai ezegonkorretan bizitzen ari garela. Eta hau ez da katastrofe natural bat. Beste batzuk saldu nahi diguten moduan. Egoera honek erantzun behar ditu. Zen abizenak dituztenak. Herri honetan bizitza eta haren zaintza erdigunean jarriko dituen errotikako eraldaketa horretarako lidergo berri bat behar da. Eta gu argi dugu, lidergotza berri hori Euskal Herrian eta zer esanik ez berehalakoan Gipuzkoan ezker independentismoak hartu behar duela. Eta gaurkoan gurean izan da Garbiñe Biurrun Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko magistratua Leire Regadas lankidearekin solasean entzun. Agurtuko dugu, pantaiaren beste aldean badugulako Garbiñe Biurrun, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko epailea da, magistratua baita ere, eta Euskal presoi buruz galdetuko diogu, baina beste hainbat gairi buruz ere bai. Ongi etorri Garbiñe. Eskerrik asko. Esaten nuen Euskal presoei buruz galdetu nahiko genizukela, aldaketarik sumatu alduzun justiziaren aldetik bat tratamenduan edo urrunketan dagokionean? Urrunketan argi dago aldaketa bat izan dela, ezta? Oraintxe bertan ari zineten hori komentatzen, horretaz hitz egiten, eta argi dago, aurrera pauso handia, edo behintzat aurrera pauso nabarmena eman duela Espainiako gobernuak, hainbat preso Euskadira, batez ere Euskadira, ez dakit Euskal Herrira, Nafarrora ez dakit ekarri dituzten, baiet pensatzen dut, gerturatzen, ez da? Nik uste dut hurbiltze hori garrantzizkoa dela, legala dela noski guztiz, baita ere justua, justiziazko zera da, eta baita ere beharrezkoa, hain zuzen ere preso horien, persona horien espetxe ibilbidea egin ahal izateko eta beraien bergizarteratzea errazteko. Horixe Euskal presoi dagokionean,
Baina baita ere galdetu nahiko genizuke justiziaz hitz egiten ari garela hainbatean, ez? Madrilera begira, ez? Botere judizialaren kontseilu nagusiaren berritzak zeneztana eman duelako, azken egunotan ere, eta bihar delako azken eguna izendapenak egiteko, zein da egoera momentu honetan? Egoera nahiko nahasia dago, denok dakigu atzeratu egingo da izendapen horiek, eta besterik ez dut nik ikusten komentatzeko. Hemen dana dago atzeratuta, legeak ere bai dio parlamentuak, ganberak deitu beharko direla hain zuzen ere kontseilu bera berritzeko, eta oraindik pasa dira 4 urte, ia 4 urte, eta ez da horrelako deialdirik egin. Zergatik ez da horrelako deialdirik egin, hain zuzen ere, bazekitelako, batek behintzat bazekitelako etzegoela akordiorik, etzegoela adostasunik edo kontsentsurik kontseilua berritzeko. Beraz gauza bera gertatzen ari da momentu honetan aginte judizialaren kontseilu nagusi barruan izendapen horiek egiteko, baina nik uste dut ez dakit ezer hor barrun gertatzen ari danaz, baina pentsatu nahi dut txira batzutara erabakiko dutela. Bere hilabete bate barru sartuko da indarrean askatasun sexualaren lege hori, aldaketak nabarmenak izango direlako, ez? Aldaketa jartzen den momentutik aurrera epaitegietan, ez da? Zer nabarmenduko zenuke Garbine? Alde batetik ibilbide judiziala bera nik uste dut askoz ere askoz ere gehiago errespetatuko duela emakumea, errespetatuko duela salaketa jarri duena, biktima hain zuzen ere, eta lagunduko zaiola bitarteko gehiago jarriko direla bide horretan, bide judizial zail horretan, ibilbide errezagoa, atseginagoa, samurragoa egin ahal izateko. Eta nik uste dut bestalde zai egon behar dugula, epaileek nola interpretatzen duten, aldaketa sakonak daude, batez ere kode penalean, hor aldatzen da delitu hauen, eraso sexual delituen definizioa, baita zigorrak ere bai, eta ikusiko dugu hori guztia nola interpretatzen den. Jarraituko dugu gai honetara ere Garbine Biurrun, eskerrik asko gaurkoan gure galderak erantzuteagatik. Etxerat elkarteak jakinarazi du Frantziatik Espainiara mugituko dutela Iratxe Sorzabal euskal presoa. Zabaldu dutenez, Estremerako kartzelan izango da aurrerantzean Sorzabal. Frantzian ezarria zidioten kondena beteta izan ere, orduan entregatu dio Frantziak presoa Espainiari zigorra betetakoan. 2015-etik da presoa. Halaber, espainiaratzearen berri ematearekin batera, Etxeratek nabarmendu du kondena epaiak ez duela egiaztutzat jo Sorzabalek eginiko tortura salaketa. Eta zehaztu dute jasandako tortura horiek bultzatu zutela Sorzabal bere burua erruduntzat jotzera. Bada Eguerdiko magazinean, Inazio Jarzabal, sare herritarraren bozeramailea izan dugu gaur gonbidatu nagusi gisa, eta euskal presoen azken hurbilketak izpide halaxe aritu da uneko egoeraz. Da oraindik 36 bat preso geratzen dira Euskal Herriratzeko, baina egindako bide hori edo lortutako garaipen txiki horiek ere garrantzitsuak dira, gainera denak lehen graduan ez dago presorik jada, ez dago isolamenduan inor ere ez, orduan azkenean pausoz pauso, azkenean prozesu hori martxan dagoela ikustea garrantzitsua da, eta batez ere garrantzitsua dena da bide hori egiten jarraitzea, prozesu horrek aurrera egitea, eta espero duguna da 2022 urtea izatea urrunketaren amaieraren urtea, eta behintzat beste egoera bat bizitzeko lehenengo urtea. Ilegin da, ostiralean Iturenen zauritutako langilea. Eraikin batean eguzki oihal bat jartzen ari zela, erori egin zen langilea, 4 metro egin zuen behera. Zioetan zen ordutik eta atzo zendu zen 44 urte zituela. LAB sindikatuaren zenbaketaren arabera, 57 dira aurten lanean hildakoak.
Eta 22 urteko neska nafar bat hilda larun bat honetan Aragoiko Pirinioetan, Peña Brazatosera doan kanal batean. 50 metroko altueratik amilduta, Pantikosa udalerrian. Guardia Zibilak emakumea hilik zegoela egiaztatu ondoren, berarekin zegoen beste gaztea erreskatatu zuen. Eta Euskal Autonomia Erkidego osoan atzotik abisu horia ezarrita dago temperatura altuek eragindako sutea arriskuagatik. Eusko Jaurlaritzako larrialdiei aurre egiteko eta meteorologiako zuzendaritzak gaur iluntzera arte izango du indarrean abisua. Halaber, 3:00 aurrera beste abisu hori bat ezarri du segurtasun sailak. Kasu honetan, euritengatik. Nafarroan ere euri zaparradak eta ekaitz gogorrak espero izan dira 6:00 aurrera. Eta ekonomia arloan esatzera ez aurrera aurkitzen da Arabako metaleko hitzarmenaren negoziazioa. Datorren asterako greba egunak deituak dituzte sektorean, halere gaur bertan hasi dira protesta aldiarekin. Arabako metalgintzako sindikatuak lako aurrean bildu dira astelen honetan, euren aburuz erakundeek ere zeresana baitaukate. Joritz Iglesias labeko kidea da. Hemen enplegatzaile bat ere badaukagu, izan ere Eusko Jaurlaritza eta administrazio publikoek ere metaleko langile asko dituzte bere baitan, bai kontratazioetan, bai egite dituzten kontratazioetan, hainbat esparrutan, eta hor zuzenen eskatzen diegu haien langileen subrogazio eskubidea mantendu eduki dezaten, izan ere subrogazio horik ez dago administrazio publikoetan metalean lan egiten duten langileetan, beraz hartu eta bota egite dituzte langileak, eta bestetik beraiek kontratatzen dutenean baldintza duinetan kontratatu dezatela, egin beharko luketen moduan. Nafarroako ekonomiari begiraldiz, kolokan dago Iruñako Volkswagen fabrikaren etorkizuna, izan ere, 2026 urtetik aurrerako ekoizpen maila ezin dela bermatu adierazi zuten enpresako goi-karguek pasaden astean Iruñean ospatutako biltzarrean. Egoera horrela, fabrikako ordezkari sindikalek haien kezka adierazi dute. Igor Peñalver ela sindikatuko kidea. Badaukagu hori incertidumbre bat 2026-tik aurrera, kotxeak berez volumenak oraindik ez direlako bermatu, ez ditugu eta izan daiteke momentu txar bat urte horretan langileriarako. Gizarte Segurantzako Ministerioak goizean elkarrizketa mailaren bilera batera deitu ditu, eragile sozial, sindikal eta patronal nagusiak. Sistemaren gehieneko kotizazio oinarrien igoera eta erretiro pentsioa kalkulatzeko zenbaketa aldia izan dira eztabaidagai bileran. Edonola ere, Jose Luis Escriba ministroak adierazi du pentsioaren zenbaketa aldia ez dela 35 urtera luzatuko. Bien bitartean, Jospo Barruria Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kidearen hitzetan zehazki hori da Espainiako gobernuaren nahia. Eta orain 25 urtetik 35era pasatu nahi dute. Eta suposatzen dut tontuak ez dira eta suposatzen dut badakitela gazte askok 35 urte kotizatzeko 3 bizitza behar dutela. Bilboko portuak gas natural likidotuarentzako bigarren zamalekua behar duela uste du Jaurlaritzak. 2 milioi euroren eta 15 hilabeteko lana litzateke. Espainiaren argi berdea behar du lanei ekiteko. Eusko Jaurlaritzak argi du Bilboko portuak gas natural likidotuarentzako bigarren zamalekua behar du. Azken egunetan Arantza Tapia ekonomiaren garapeneko sailburuak hainbatetan esan du bere ustez ezinbestekoa dela argudiatuta dagoenarekin ez direla setzen beharrak. Espainiako gobernuak iragan uztailean oniritzia eman zion eskaerari, baina trantsizio ekologikoko ministerioak oraindik ez dio oniritzia eman eta horren zain dago Jaurlaritza. Azpiegitura inbertsio pribatu bitartez egingo litzateke eta 2 milioi euro inguruko kostua izango luke. Lanek 15 hilabete inguru iraungo lukete eta Tapiak esana du eraikuntza enpresaren bat interesatuta dagoela.
Bestaldetik, Bilboko udalak hiriko euskaltegien matrikulazio kanpaina jarri du martxan eta Koldon Arbaiz euskara zinegotziak aurtengo leloaren berri eman du. Euskararekin irabazi egingo duzu. Izan ere, udalaren helburua da Bilbo euskaldunagoa egitea. Eta horretarako 19 euskaltegi egotearekin batera, euskara ikasteko eskaintza oso zabala dagoela. Nabarmendu du Jon Maguregi, Bilboko euskaltegien bozeramaileak. Aurtengo leloa da hori, euskararekin danak irabazi egingo dugu. Euskara gure nortasuna da, guk ez badugu zaintzen ez dugu zainduko hori alde batetik, eta beste alde batetik aipatu behar duguna da, gure harremanetan, pertsonala, lanean, ala zenideagaz, ala umeagaz, guzti interesgarria dela. Inoizko eskaintzariko paroena dakagula prez, goizeko 8:00 gaueko 10:00 arte aukera anitz daudela euskara ikasteko, bakoitzak egokien datorkion formularekin. Kulturarlora salto Fermin Muguruzaren Blakiz Beltza Ainhoa heldu den irailaren 23an estreinatuko da Donostiako Belodromoan zinemaldian eta 2 aste lehenago dagoeneko sarrerak agortu egin dira. 3.000 zeuden salgai Belodromorako eta guztiak bukatu dira. Egileek jakinarazi dutenez, filma ikusi nahi dutenek irailaren 23ko estreinaldian egoteko aukera izango dute. Zinemaldiak 100 sarrera jarriko baititu salgai lehiatilan emanaldia baino 2 ordu lehenago. Halere, sarrerarik gabe geratu direnak irailaren 30tik aurrera ikusteko aukera izango dute. Orduan estreinatuko baita zinema aretoetan. Musikak garrantzi handia du joan den mendeko 80ko hamarkadan, girotuta dagoen Muguruzaren proiektu honetan. Soinu banda, irailaren 16tik aurrera merkaturatuko da vinilo bikoitzean, baina gara eta naizeko arpidedunek aurretik eskuratzeko aukera izango dute. Eta lerroburuekin bukatzeko kiroletan, Urdaibai 6 urte eta gero gizonezkoetan eta Orio emakumezkoetan izan dira 2022ko Kontxako banderako txapeldunak. Biek irabazi zuten aurreko igandean eta biak gailendu dira bigarren igandean bandera etxera eramateko. Bou Bizkaiak irabazi duen 6. Kontxako bandera da. Bigarren jardunaldian ere bermeotarrak izan dira azkarrenak nagusitasunez eta donostiarrak bigarren lekua kendu dio Hondarribiari. Bandera irekita zegoela konturatuta edo estrategia tarteko Urdaibaik kolpea jo dio itsasoari. Urak arrotu ditu aparratera eta konturatzerako 2 segundu jandizkio donostiarrari. Era berean, lehen metroetatik hartu dute aurrea oriotarrek, baina 14 eunengatik amaitu dute arraun lagunen aurretik. Oriok lortu duen 3. Kontxako bandera da, kanporako luzean eginda, banderaren jabeen Adeta Agirre patroiak gidatzen duen taldea. Lehen kaletik ziztuan atera da bigarren irteeran, aurrenekoa ez baita balekoa izan epaileen akats bat tarteko. Udan, zehar askotan egin du Oriok gaurkoa, hanka arrauni estropada abiatu orduko. Hor bada lana eta trebezia. Lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari, milaka lagun elkartu dira bart Kataluniako diadan, naiz eta azken asteetan tentsio politikoa nabaria izan den. Euskal Erakunde eta alderdi politikoetako ordezkariak ere bertan izan dira. La majoria del Parlament, un 52%, es defineix com independentista. Per tant, les opcions són clares. O feu la independència o convoqueu eleccions. O independència o eleccions. O independència o donar la veu al poble. Kataluniak eta Euskadik beren eskubidea erabakitzeko libreki eta demokratikoki aldarrikapen horrekin bat egiten dugu, alderdi bezala. Beti mantendu izan dugu Kataluniaren konponbideari
konponbidea beti elkarrizketaren negoziazioaren eta akordioaren bitartez etorriko dela eta baita ere Kataluniar herriaren gehiengo borondatearen errespetuarekin. EH Bildu konprometitua dago demokraziarekin, konprometitua dago herrien erabakitzeko eskubidearekin eta estadurik gabeko nazio guztien autodeterminazio eskubidea gauzatzearekin, bai Katalunian, bai Euskal Herrian, bai Espainiar estatu osoan eta mundu luze eta zabalean ere. Eta gaurkoan ere gurean izan dira Mikel Alvarez eta Fermin Rubiralta eta diada eguneko balorazioa egin dute Leire Regadas lankideak gidatutako magazinean. Uste dut bi plano barizu behar direla, ez? Gutxitan esan da, kuantitatiboki aurrera pausu bat izan da, pasaren urtean baino jende gehiago egon da digadan, eta hori antolatzaileek azpimarratu dute. Baina kualitatiboki, edo ikusten badugu ze momentu politikoetan egisten den diada hau esango nuke, krisi politiko baten erdian datorrela, eta krisi politiko hori alderdi independentistek bizi dutela. Ez bakarrik alderdiek, baizik eta mugimendu guztiak. Eta krisia zentzu batean negatiboa izan daiteke, eta ikusi da, zatiketa nabarmena da, inkluso gobernuak esan zuen manifestazioa etzela joango eta etzen joan. Baina ere krisi momentuak ere badira, nolabait, zure burua berrasmatzeko momentuak eta ikusita nazio artean erikiko den ez egonkortasun panorama eta estatuan hurrengo urtean ere hauteskundeak egon daitezkela, uste dut horrek aukera berriak ere iraki ditzakela Kataluniako aferari beste buelta bat emateko eta zehazki mugimendu independentistak ere erantzun berriak asmatzeko. Nik krisi politikoa baino, esango nuke krisi estrategikoa. Nik uste dut posiblea da eta egin behar dela diferentzia. Niretzako krisi politikoa da nolabait programa politikoa ez dagoenean, ezta? Eta nik uste dut kasu honetan independentista guztiek badaukate programa politiko argia, eta gutxienez lau lerrotan, ezta? Independentzia, soberanismoa, eta beraz, arazoa ez dago hor, arazoa da estrategikoa, hau da, zelan egin, zelan gauzatu, ikusita zer gertatu zen, orain iaia 5 urte. Panorama zatituta, zentzu horretan, estrategikoetan, egia da, ondino irakurketa sakona ez dela egin zergatik gertatu zen, orain dela 5 urte, zergatik ezin zen gauzatu, ematen zuenean, oldar bat bezala mugimendu independentistak aurrera egiten zuenean, egia da hori irakurketa sakon bat ez dela egin, baina egia da ere, denon independentista nik esango nuke guztion edo gehienon burua, badagoela ala edo nola zergatik utz egin zuen. Gero nahi baduzue, aipatu ditzakegu nire uste zentzurik izan daitezken edo zentzuk diren utz egiteko arrazoiak, baina hori gain kojuntura aztertzen badugu, atzo nik uste du jende asko, betiko legez, konbentzituta zegoen, utz egingo zuela ANC-ek Omniurekin batera, hori gogoratu behar da, Omniurekin batera konbokatu zen manifestazioa eta topatu zuten, iazkoa, baino Mikelek azpimarratu duenez, baino txikiagoa izan da aurrekoa, baino jendetsuagoa. Eta nik uste dut hor erakusten duela, batzuek interesatuek eta intereserekin ikusi nahi ez duena da, independentziarako bidea, programa politikoa indarrean dagoela orain, jendea badakit zer egin nahi duen, ez dira gaur egun 5 urterekin konparatzen badugu Katalunian independentista gutxiago, aldatu egin da jarrera, krisi estrategiko hori dalata, baina nik uste dut atzo batez ere, bide nolabaiteko bat apostatzen dutenak, atera ziren berriro ere kalera, ze azken finean, Kataluniako independentziaren motor handiena kalean dago. Eta gizarte zibila izan da orain arte eta izango da aurrerantzean motor nagusia eta bultzatzaile seguru ezinbestekoa. Egun berean, Donostian independentziarako indarra lelopean manifestazio jendetsua egin du Sortu-Kontxako banderaren 2. igandean. Independentzia egun bizi den egoera ezegonkorraren konponbidea dela sinesten du alderdiak. Bizi dugun egoera garai ezegonkorretan bizitzen ari garela. Eta hau ez da katastrofe natural bat. Beste batzuk saldu nahi diguten moduan. Egoera honek
erantzulea ditu. Izen abizenak dituztenak. Herri honetan bizitza eta haren zaintza erdigunean jarriko dituen errotikako eraldaketa horretarako lidergo berri bat behar da. Eta guk argi dugu, lidergotza berri hori Euskal Herrian eta zer esanik ez berehalakoan Gipuzkoan ezker independentismoak hartu behar duela. Eta gu ez gera etxipenean eroriko. Ezer ez baitago idatzita. Ezer ez dago idatzita eta horregatik guri idaztea, borrokatzea jokatzen zaigu. Euskal Herrian alternatiba badago alternatiba eta senti dezagun posible dela. Borrokatzeak merezi du. Eguerdiko magazinean Ignacio Oyarzabal, sare herritarraren bozeramailea izan dugu gaur gonbidatu nagusi gisa. Urriak 8ko presoek bizi duten salbuespeneko espetxe politika hori amaitzeko bidea bultzatzeko egun garrantzitsua dela adierazi du. Ekimen hauetan gizartearen babesa eta parte hartzea ere nabaria da. Entzun. Presoek bizi duten salbuespenezko espetxe politika hori amaitze bidean bultzatzeko erronka bat jarri genuen Euskal Herriak zituen biztanle kopuru kilometro egitearena eta egun horretan ere erronka hori amaiera eman nahi diogu, denon artean egin ditugune kilometroen bide horri amaiera eman eta azkenengo denboretan ere lortu diren pausoak eta ere balioan jarri eta jaialdirako aukera ere eskaintzea eta denok ere egun on batez gozatzeko aukera hori izateko. Jende horren parte hartzea nabari dugu eta nik uste nabari dela azkeneko denboretan eman lortutako pauso txiki horiek ere hauspo bat ere eman diotela jendeari eta ikusteko benetan egoera honi amaiera emateko aukerak badaudela, beharra badagola eta hori denon artean soilik egin behar degula eta nik uste horrelako ekimenetan eta jendeak parte hartzen dula eta denek garbi daukagula azkenean elkarbizitzarako bidean presoen egoera honekin amaitu behar dela eta uste dugu jendeak babes hori badaukagula behintzat. Aurrera pausoak egin direla argi daukate saretik eta bidea egiten jarraitzea espero dute. Hala, urte hau urrunketaren amaierako urtea izatea espero dute. Lehen graduan ez dago presorik jada, ez dago isolamenduan inor ere ez, orduan azkenean pausoz pauso, azkenean prozesu hori martxan dagoela ikustea garrantzitsua da eta batez ere garrantzitsua dena da bide hori egiten jarraitzea, prozesu horrek aurrera egitea eta espero duguna da 2022 urte hau izatea urrunketaren amaieraren urtea eta behintzat beste egoera bat bizitzeko lehenengo urtea. Bertan hartzea erabakiak asko errazten dula dena. Askoz gertuago bizi dute egoera, ezagutza askoz handiagoa dago, eta ikusten dena da alde horretatikan pauso garrantzitsua dela eta perspektiba batekin lan egiteko aukerak badaudela. 3. graduak eman dira ere bai, 28 bat preso daude 3. graduan, da hori oso garrantzitsua iruditzen zaigu, azkenean horre erakusten dulako prozesu hori egin daitekela, legeak dioen gradu progresioen eta graduen ibilbide hori egitea guztiz normaltasun batez emateko aukerak badaudela eta naiz eta oraindik asko dira baldintzak bete arren 3. graduan ez daudenak edo baldintzapeko askatasunan ez daudenak, uste dugu bide horretan lan bat egiten ari dela eta espero duguna da nora bide horretan jarraitzea. Bestalde, Nafarroako espetxearen egoera dela eta zuzendaritza aldaketarekin borondate aldaketa bat bilatzen dute. Horrez gain ere, urte honetan gradu aldaketekin eta baimenekin zailtasunak egon dira entzun. Errezago edo behintzat egikaritu direla EAen, baina Nafarroako kasuan horrelako zailtasun eta oztopo asko daude. Zuzendaritza aldaketarekin espero duguna borondate borondate aldaketa bat egotea, nahiz eta zuzendaritza aparte hor kartzela barruan ere agintzen duten beste agente batzuk, baina espero duguna da horri buelta ematea eta azkenean esan bezala legearen bidea egiten ustea ere Nafarroako kartzelan dauden presoei
Eta tamalez, eskumenak ere ez Nafarroaren esku egon da, Madriletikan erabakita, horrek ere azkenean oztopoa handi bat da, eta espero duguna da gainontzeko denboretan horri ere buelta eman ahal izatea eta horre ere aldaketa bat ematea. Baina oraindik etzaile bidea parez pare irekitzen, etengabe zango trabatzen den bide bat da, baldintzak beteta ere bai ezezko edo aurkako erabakiak hartzen ari dira, 3. graduak eman da ere, gradu regresioak ere eman dira, eta horrek daukan arriskuarekin, sistematikoki egiten ari diren errekursoak sartzen dituzte Audientzia Nazionaleko Fiskaliatikan, eta jarrera horrekin azkenean beti iraganera begira, beti mendeku ikuspegi hortatikan zaila da aterabide egoki bat ematea, eta ikusten dena da badaudela oraindikan bai Audientzia Nazionaleko Fiskaliaren aldetik, baina baita ere da bide edo eta alderdi politiko batzuen gan badagoela oraindikan hori guztiz zango trabatzeko, egiten ez usteko eta nahi gaituztela etengabeko konfrontazio horretan iraganari begira, ez? Eta garbi daukaguna da borondatea baldin badago, bai autonomia erkideoki, zein Nafarrotikan aspaldi esan dela salbuespenezko espetxe politika presoentzako behin betiko amaitu behar dela, eta oztopoa jarri nahi dituztenen aurrean egokiena edo dagoen aukera bakarra da guztiok babes hori elkarrekin lan egitea, elkarrekin ez uztea edo elkarrekin aurrera egiteko elkar laguntzea, ez? Eta guk garbi daukagu adostasun hori oso zabala dela eta espero duguna da gainontzeko garaietan ere bai, denok fronte zabal horretan edo denok ados gauden guztiok elkarrekin lan egitea oztopo horiek gainditzeko. Solasaldiko kideek ere gaurko magazinean euskal presoen inguruan burutu diren aldaketei buruz mintzatu dira. 2 urte dira Donostiako erraustegia. Baina oraindik etzaile bidea pare. Lehenik eta bain azpimarratzeko da presoen aldeko mugimenduak bere burua berrasmatzeko duen potentzial guztia, ze urteetan erakutsi duten manifestazioko mugimenduak ezberdinak izan daitezken beti ere aldarri berdinarekin. Uste dut azkeneko urteetan aurrera pausu nabarmenak eman direla, batez ere hurbiltze politikan. Hala ere, benetako balantzea egin beharko da hurrengo urtean, hurrengo urtean bukatzen da Espainiar gobernuaren legegintzaldia edo legislatura, eta hori ikusi beharko da ere, konparatuz orain dela 4 urteko egora oraingoarekin zertan aurreratu den. Baina badaude oraindik ere gai pendiente batzuk, bai presoen aferan eta baita ere elkarbizitzaren aferan, eta nik batez ere faltan botatzen duana momentu honetan bada biktimen inguruko kontsentsu minimo bat. Ze uste dut horrek ere elkarbizitzarako pausuak eraikitzeko balio duela, eta elkarbizitzarako pausu horiek eraikitzea du esan nahi guztiok berdin pentsatu behar dugunik, hori falazia bat litzateke, baina bai esan nahi du nolabait zentzu komun minimo bat eraiki behar dela aurrera bidean jarri nahi ditugun zuta horietan, eta uste dut preseno ere muan hori gutxi gora bera eraiki dela, zuk esan duztu orain dela aste bat edo 2 aste 13 preso hurbildu direla, eta inkluso herri honetan ikusi dugu nola Consuelo Ordóñezek bizi duen guztiarekin ez dion horri buko egin, baizik eta onartu duen. Orduan uste dut eremu horretan zentzu batean, zentzu komun minimo bat eraiki dela, baina beste eremu batzuetan oraindik eraikitzeke dagoela, eta hori egin arte zaila izango da elkarbizitza bat bermatzea. Gaiz aldatuta Kontxako banderaren 2. igandeaz baliatuta, beste protesta bat egon da ingurumenarekin lotutako elkarte ezberdinek deituta, erraustegien aurkako giza kate bat egin dute asteburuan Donostiako Kontxan alderdi ederretik abiatuta. Erraustegia gelditu, sistema aldatu ez klima lelopean, osatu dute katea Udane Arbeo. 2 urte dira Donostiako erraustegia martxan jarri zela eta ordutik zenbait arazo izan dira bertan. 3 aldiz errea transformadorea, pilatutako zaborretan sute bat izan da, 2 aldiz kutsatu dute bertatik pasatzen den arkaitzerreka eta gutxienez 96 aldiz itzali eta piztu dira labeak honek suposatzen duen kutsadura gaindosiarekin. Une honetan transformadorea hondatuta dago eta elektrizitaterik sortu gabe ari dira zaborrak erretzen. Ildo horretan ez da azalpenik eman erraustegiaren arduradun tekniko eta politikoen aldetik. Donostiako erraustegiaz gain Bergaran ere Balogren enpresak Jaurlaritzaren eskutik hondakin industrialen erraustegi bat eraiki nahi du. Erraustegi honek urtean 582.000 tona gas, 90.000 tona ur kutsatu, 8.000 tona hondakin arriskutsu, metal astunak eta diosina sortuko dituela aurreikusten da. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 7 paper fabriken hondakinak bertan errez.
Testuinguru horretan Donostia bizirik errausketaren aurkako mugimenduak eta Bergarako Larramendiko Arnasa plataformak deituta gizakate bat egin dute asteburuan Donostiako Kontxan. Alderdi ederretik abiatuta estropaden bigarren eta azken jardunaldi erabakigarria ospatzen ari ziren artean. Erraustegia gelditu, sistema aldatu ez klima aldarripean osatu dute katea. Ildo horretan eskaera bat luzatu diete agintariei, hondakinak murrizteko, berrerabiltzeko eta birziklatzeko plan eraginkorrak. ELA, LAP eta Komisiones Obrera sindikatuek eta EH Bildu eta Ezker Anitza IUk bat egin dute protestarekin. Ezker Anitzako harrak alderatu du adieraziz ingurumenaren aldeko horrelako protestak inoiz baino beharrezkoagoak direla. Larrialdi klimatikoa kontuan hartu beharra dagoela ohartarazi du eta Eusko Jaurlaritzak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ez dutela benetako inplikazioa salatu du. Marketina alde batera utzi eta hondakinen lege berria betetze eskatu dio Ezker Anitza IUk Gipuzkoako Foru Aldundiari. Lege horrek organikoak gainontzeko hondakinetatik bereizera derrigortzen duela gogoraraziz. Nafarroara salto EH Bilduk abiadura handiko trenaren proiektua parlamentura eraman du. Hain zuzen ere, proiektua birpentsatzeko proposamena egin zuen alderdi soberanistak, baina Navarra Sumak, PSNek eta Geroa Baik bat eginda ezezkoa bozkatu eta EH Bilduren proposamena baztertu dute. Bozketara joango gara, vamos a ir a la votación. Navarra Sumak, PSNek eta Geroa Baik bat egin dute Nafarroko parlamentuan EH Bilduren mozio bat baztertzeko. Mozio horrek Espainiako gobernuari eskatzen zion erantzukizunet jokatzeko eta birpentsatzeko abiadura handiko trenean egindako inbertsio aberatsa, krisi energetikoak eta oinarrizko produktuen prezioen igoerak markatutako testuinguruan. Soberanistek ez ezik ahalduguk eta ezkerrak ere mozioaren alde bozkatu dute. Laura Aznalek mozioa defendatu du EH Bilduren izenean eta nabarmendu du zentzurik gabeko etorkizunik gabeko proiektu batekin jarraitzen dela. Cuando hablamos del TAP, cuando seguimos hablando del TAP, también seguimos constatando que se sigue pretendiendo desarrollar un proyecto sin sentido, sin futuro y más todavía en el contexto actual. Aznalek aldarrikatu du azpiegiturak bereizi gabe edatzea baztertu eta zerbitzu publikoak bermatu behar direla, aberastasuna banatzeko eredu eraldatzaile batean aurrera eginez eta ongizate estatuak duen arriskua ohartarazi du. Gainontzeko alderdiei dagokienean Ainhoa Aznarezek Podemos alduguko bozeramaileak proiektu faraonikotze jo du HT eta azpiegitura hori Nafarroko gehiengo sozialarentzat benetan lehentasuna den galdetu du. Horrekin batera egungo trenbide sarea hobetzaren alde agertu da, herritarren beharrei erantzuteko. Marisa Simonek Ezkerrako bozeramaileak azpimarratu duenez, bere taldeak aspaldidani mantentzen duen obra horren aurkako gaitzespenari eusten dio. Inora ez doan trena dela adierazi du eta gaineratu du ez duela balioko salgaia garraiatzeko. Testuinguru horretan Javier Esparta Navarra Sumako bozeramaileak esan du salgaien garraioa bermatuta dagoela eta nabarmendu du obra hori Espainiako gobernuak finantzatzen duela eta beraz partida horiek gastu sozialera bidera daitezkela Nafarroan. Jorge Agirre PSNeko bozeramaileak berriz AHTak eskualdeko trenaren osagarri izan behar duela defendatu du, behar desberdinei erantzuten dietelako. Uxue Barkos Geroa Baiko bozeramailearen ustez EH Bilduren mozioa erabat desegokia da, ez diotelako aurre egiten gaiari errealismoz eta inkoherentzia erakusten dutelako. Horiek ala ganberak EH Bilduren planteamendua errefusatu du, Navarra Sumaren, PSNren eta Geroa Bairen aurkako botoekin eta EH Bildu Podemos aldugu eta Ezkerraren aldeko botoekin. Azken hilabetetako inflazioak laborariengan duen eragina deituta abiatu zuten protesta larun bat eguerdian. Euskal Laborarien Batasuneko kideek manifestazioa egin zuten Donibane Garaziko kaleetatik laborari sindikatuaren 40. urteurrenaren karitate antolatu zuten ospakizun egunaren barnean. Banku, instituzio eta supermerkatuen irabaziak eta egiteko manerak salatu zituzten ibilbidean zehar egin zituzten hitzartzen bidez. LB beti aitzina oihuen artean.
Jende handanak parte hartu zuen mobilizazioan. Beste hainbat eragiletako kideek ere batu ziren LB sindikatuaren urteurrenera. Esaterako, Igor Arroyo, labeko koordinatzaile orokorrak azaldu zuen LB-rekin bat egiten dutela nekazaritza munduak behar dituen premiazko neurriak aldarrikatzeko eta gehitu beharrezkoa dela lehen sektorea babestea. Amaia Muñoa, ELA sindikatuko idazkari nagusiaren albokoak ere LB-ren lana goraipatu zuen. Bestetik aipatu dugu lerroburuetan ere. Arabako metalgintzako sindikatuek hitzarmen berriaren aldeko mobilizazioak berreskuratu dituzte udako oporraldia eta gero, era berean martxan dira negoziazio bilerak. Aurreko astean SEA patronalarekin bildu ziren, baina ez ziren aurrera pauso bereizgarririk eman. Gaur lakoaren aurrean elkartu dira beharginak erakundearen esku hartzea galegiteko. Nerea Garzia. Arabako metalgintzako mahai negoziatzailea ostegunean batu zen, baina sindikatuek iragarri zutenez SEAk eman zituen aurrera pausoak ez ziren nahikoak izan momentuz, iragarritako mobilizazioak eta grebak bere horretan jarraituko dute, gaur sindikatuak lako aurrean bilduko dira. Arabako metalgintzako sindikatuek urte luzez daramatzate lan hitzarmen kolektiboa adosten patronalarekin. Gaur aldarrikapenek beste norabide bat hartu dute eta erakundeen erantzunkizunez salatu dute. Sindikatuek diotenez erakundek zer egiteko dute gatazka laboral honetan eta horregatik gaur bildu dira Gasteizen lako aurrean. Hemen enplegatzaile bat ere badaukagu, izan ere Eusko Jaurlaritza eta administrazio publikoek ere metaleko langile asko dituzte bere baitan, bai zu kontratazioetan, bai egite dituzten kontratazioetan, hainbat esparrutan. Gaur, hemen batu gara Eusko Jaurlaritzaren aurrean, azken finean Arabako eta EAeko kasu honetan herritar guztien gobernua izanik asko daukalako esateko. No está saliendo adelante pues por varios motivos. Salarios reales, jornada, son puntos muy importantes para todos los sindicatos. Ekainean izan zen mahai negoziatzailea batu zen azken bilera eta aurreko ostegunean berriz elkartu ziren sindikatuak eta SEA patronala. Sindikatuek adierazi dute aurrera pauso txikiak eman direla, hala ere, azaltzen dutenez ez dira nahikoak izan. Eskaerei dagokienez, behin-behinekotasuna eta malgotasuna mugatzea, laneko osasuna eta berdintasuna bermatzea eta aldi baterako ezintasunagatibo osagarriak hobetzea dira sindikatuen gainerako aldarrikapenak. Gauzak horrela, aurreikusita dute hurrengo astelenean, iraiak 19 berriz elkartzea. Eta ezustekorik ez badago, hilaren 21, 22 eta 23 metalgintzako langileek lanuzteak egingo dituzte. Eta enpresa arloan, lehen esan bezala, Iruñako Volkswagen fabrikaren etorkizuna kolokan dago, izan ere joan den astean munduko goi bilkura garrantzitsua ospatu zuten enpresako zuzendari eta ordezkari sindikalek landabeneko plantan. Bertan, Nafarroako Volkswagenen egoera aztertu zuten eta adierazi zuten 2026 urtetik aurrerako ekoizpen maila ezin dutela bermatu. Horrek langileriaren osotasuna mantentzeko arazoak ekarri litzazke. Nafarroako Volkswagen lantokiaren etorkizunarekin kezkatuta agertu ziren enpresa batzordea osatzen duten sindikatu guztiak. Pasaden astean Iruñako fabrikaren elektrifikazioa eta etorkizuneko bideari buruz mintzatzeko elkartu ziren, Volkswageneko zuzendariak Europa eta munduko enpresa batzordeko kideak eta Europako lantegitako ordezkari sindikalak Iruñako landaben. Adierazi zutenez ezin dute 2026tik aurrera egungo lanpostuak mantentzeko beharrezkoa den lan zama bermatu. Con las previsiones que nosotros tenemos y con la información con la que nosotros contamos, estamos hablando de volúmenes de producción importantes y como consecuencia también volumen o cantidad de plantilla importante por cubrir a partir del año 2026. Horrek nola ez fabrikako langile kopurua mantentzeko zailtasunak ekarriko ditu. Markak egiten ari dena da ziurgabetasun bat euki edo bidali, langileriari, baina horrek ematen digu 2026an ez baditugu produkzioak bermatzen goiko zenbakiak, izan ditzakegu arazoak. Gauzak horrela sindikatuek elektrifikazioaren erronkari aurre egiten laguntzeko deialdia luzatu diote gobernuari. Diru publiko asko sartzen da Volkswagenen eta perte horiek erabiliko dira
aldatzeko produkzioa pasatzeko elektrikora, eta horrek gobernuek egin behar dutena, eta deialdia egiten diogu batzordeko batasunetik, gobernuek egin behar dutena da hori egin ongi eta jarri gauzak ongi zuzendaritzari langileria guztia bermatzeko. Baina Peñalbak ere azpimarratu egin du Nafarroako lantokiaren indargunea 50 segundu oro kotxe bat eraikitzeko ahalmena dela. Fabrikaren etorkizuna erabaki bitartean ezin da bistatik kendu momentu honetan amaitu gabeko 13.500 kotxe pilaturik dituela Nafarroako Volkswagenek. Hauek amaitzeko txip elektronikoen faltagatik, bitartean lantokiak kotxeak ekoizten jarraituko du. Gizarte Segurantzako Ministerioak goizean elkarrizketa mailaren bilera batera deitu ditu eragile sozial, sindikal eta patronal nagusiak sistemaren gehieneko kotizazio oinarrien igoera eta erretiro pentsioa kalkulatzeko zenbaketa aldia izan dira eztabaidagai bileran. Astelena izan da gaur protesta egin dute Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta hainbat herritan pentsiodunek aipatutako gaia izan dute hizpide eta bertan izan da Aiara Deurreta lankidea. Pentsiodunek KPI errealera itzultzea eskatuko dute udazkenean eta inflazioaren bilakaera ikusita gainera 1.080 euroan gutxieneko pentsioa ezartzea eskatzen dute pentsiodunek. Pentsioen erreformaren azken txanpan Gizarte Segurantzako Ministerioak goizean elkarrizketa mahai bilera batera deitu ditu eragile sozial, sindikatu eta patronal nagusiak eta bertan sistemaren gehieneko kotizazioaren oinarriaren igoera eta erretiro pentsioa kalkulatzeko zenbaketa aldia izan dira eztabaidai nagusiak. Edo nola ere, Jose Luis Escriba ministroak argi eta garbi adierazi du Espainiako telebista publikoan goizean, pentsioaren zenbaketa aldia ez dela 35 urtera luzatuko. Bien bitartean, Jospo Barrutia, Bizkaiko pentsioen mugimenduko kideak adierazi duenez, zehazki hori da Espainiako gobernuak nahi duena. Euskal Herriko 70 plazetan mobilizatzen gara astelenero eta guztiak martxan daude dagoeneko. Irailaren 5ean hasi ziren Bilbon eta Iruñean, baita herri askotan ere, eta gaur Gasteizen eta Donostian eta beste hainbat herritan baita ere ekin diogu. Bueno, garrantzitsuena momentu honetan KPI-a da. Bizitzak igo du pilo bat, iaztik ona, iaz galdu genuen 100%, bizitzak igo zuen 5,5 eta guri ordaindu ziguten 2,5 eta aurten 2,5 gehiago irabazten ari gara urtarriletik ona eta badakizue 10 eta pikoan dabilela inflazioa. Orduan bizitza gora doa eta soldatak eta pentsioak oso basu. Esan edo ez esan, Europarekin berba eginda daukate eta aurten 25 urtera igo dute 15 urtetik 25-era, Zapateron erreformaren ondorioz, eta orain 25 urtetik 35-era pasatu nahi dute. Eta suposatzen dut tontoak ez dira eta suposatzen dut badakitela gazte askok 35 urte kotizatzeko 3 bizitza behar dutela. Orduan ez dakit zer egingo duten, gaurko gazteak zerako pentsioa izango duten erreforma guzti hauen ondoren. Eta gizarte arloko gaiei heltzeko Iruñara goaz bueltan. Udaltzaingoak gizonezko bat atxilotu du asteburuan, indarkeria matxista leporatuta. Zehazki Ziudadelan emakumezko bati sexu erasoa egitea egotzita eraman dute atxilo gizona. Igande goizaldean gertatu zen Laurak aldera. Udaltzaingoak emandako informazioaren arabera, erasotzaileak lurrera bota zuen biktima eta ukituak egin zizkion. Erasoa gertatu zenean, biktima oihuka hasi zen laguntza eske, eta ingurumarietan ziren 3 lagun hurbildu ziren harengana. Hala 3 pertsona horiek gizonezkoa atzeman zuten eta eutsi egin zioten udaltzainak gerturatu eta atxilotuta eraman zuten arte.
Eta gaiz aldatuta berriz aipatu dugu, dagoeneko Bilboko udalak hiriko euskaltegien matrikulazio kanpaina martxan jarri du euskararekin irabazi egingo duzu lelopean. Aiara Durreta lankidea izan da kanpainaren aurkezpenean, Adi. Bilboko udalak hiriko euskaltegien kanpaina jarri du abian euskarekin irabazi egingo duzu lelopean. Udalaren helburua da hiria euskaldunagoa bihurtzea eta horretarako 17 euskaldegi daudela Bilbon adierazi dute Bilboko auzoetan banatuta. Koldo Narbaiza, Bilboko udaleko euskara zinegotziak nabarmendu ditu euskara eguneroko bizitzan eta alor guztietan ikastearen eta erabiltzaren abantaiak. Hortengo leloa da hori, euskararekin danak irabazi egingo dugu. Euskara gure nortasuna da, guk ez badugu zaintzen ez dugu zainduko hori alde batetik, eta beste alde batetik aipatu behar duguna da, gure harremanetan, pertsonala, lanean, ala zenideagaz, ala umeagaz, guzti interesgarria dela. Orduan nik nahi nukena da animatu bilbotarri guztioi. Kultura arlora salto, Larizuko erromeria bueltan da gaur Araban 2 urteren ondoren ikusi. Pandemia dela eta 2 urtez egin ezin izan ostean, Arabako hiriburuak Olarizuko erromeria tradizionala berreskuratu du. Jaia goizeko 9:00 hasi da mugarrien ibilbidea, Gasteizko erdigunetik Lubiano eta Urribarri Arratzuako mugarrietara joan da, 10 kilometroko ibilbidea egin du hain zuzen ere. Eguerdiko ordu batean, babarrun jana izan da Olarizu zelaietan boilurrek antolatuta eta Arabako babarrun pintoak daztatzeko aukera izan dute. Arratzaldean aurjolazak, gargantua eta puzgarriak izango dira protagonistak. Bestalde, Udal Folklore Akademiako gaiteroek eta trikitizen bandak, erraldoi eta buru handien konpartzak eta zirkinik bestaldeak ikuskizun ikaragarria eskainiko dute. Zazpiak aldera euskal dantzak izango dira Arabako dantzarien biltzarraren eskutik. Ondoren udal segizioa hirigunera bueltatuko da eta plaza berrian zezenzuzkoaren emanaldiak jaialdiari goi mailako amaiera emango dio. Eta Fermin Muguruz hilabete honetan itzuliko da pantailan dira bere animaziozko film berriarekin Blackies Beltza bigarrena, Ainhoa. Estrenaldi mundiala zinemaldian izango da datorren irailaren 23an Donostiako Belodromoan eta sarrerak dagoeneko agortu dira. Jakina 80ko hamarkada astoratuetan zinta girotzen duen musika Muguruzaren proiektuaren zati garrantzitsu bat da. Oraingoan Maite Arrota Jauregik hartuko du parte filmaren jatorrizko musikaren sortzaileak. Horrez gain, Kortatu, Redskins, Zikatriz Barrikada eta beste hainbat kolaboratzaileekin batera. Blackies Beltza bigarrena taldearen soinu banda irailaren 16tik aurrera merkatuko da CD eta vinilo formatuan, baina Gara eta Naizeko komunitateak soinu bandaren eskaintza berezia eskuratu ahal izango du aparteko prezioan. Eta lehen esan bezala Bilboko euskaltegien matrikulazio epea irekita dagoia da. Euskararekin irabazi egingo duzu leloarekin, Bilboko udalak abian jarri du hiriko euskaltegietako matrikulazio kanpaina.
Koldo Narbaiza Euskara eta Hezkuntzako zinegotzia eta Bilboko zenbait euskaltegitako ordezkariak elkartu dira agerraldian. Eta euskara uneroko bizitzan eta alor guztietan ikastearen eta erabiltzen abantaiak nabarmendu ditu Narbaizak. Aurtengo leloa da hori, euskararekin danak irabazi egingo dugu. Euskara gure nortasuna da, guk ez badugu zaintzen ez dugu zainduko. Hori alde batetik, eta beste alde batetik aipatu behar duguna da, gure harremanetan, pertsonala, lanean, ala zenideagaz, ala umeagaz, guzti interesgarria dela. Orduanik nahi nukena da animatu bilbotarri guztioi. Izan ere, udalen helburua da Bilbo gero eta euskaldunagoa izateko erronkan eta konpromisoan aurrera egitea. Horretarako gainera Bilbok 17 euskaldegiko sarea du eta 2022-2023 ikasturteak eskaintza zabala izango duela adierazi du Jon Maguregi euskaltegitako bozeramaileak. Inoizko eskaintzariko paroena dakagula pres, goizeko 8:00 gaueko 10:00 arte aukera anitz daudela euskara ikasteko, bakoitzak egokien datorkion formularekin. Ikasturtenetarako ohiko klaseak eta era guztako mailak ez ezik, bartegitako egonaldiak eta taldeentzako eta enpresentzako ikastaro bereziak ere eskaintzen dira. Eta eguneko berriekin bukatzeko, aipatu legez, kiroletan Urdaibai 6 urte eta gero gizonezkoetan eta hori emakumezkoetan izan dira 2022ko Kontxako banderako txapeldunak ikusi. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Onkixin taldearen naia kantuarekin utziko zaituztegu gustatuko zaizuelakoan besterik ez guraldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian bihar arte. Gasolina lata bat bihotzean, bisu txiki gorri begietan, eta etxeak taloreak erretzen ikusterak zer izen. Bere bihotzak zamurtasuna sentitzen zuen bitartean. Txuri batean margotuta, gasolina lata bat eskuetan, begiak sotan dirdiratxuak, eta etxeak taloreak erretzen ikustera zer izen. Bere bihotzak samurtasuna sentitzen zuen bitartean. I said